Txirtxi, galartxuri txiki eta jostari bet da. Goizero, esnatu bezein azkar, ziztu bizien dilu egaka betxuko kutuniaino. Aurran kantu eta jolasan doinoela jaiseika zautu zen. Ta hor duzkioz, goizero bueltatzen da, belagun bihurtu dien oikin batia joteko. Zenbat gauzik estuben, zuaitzetako adarretatik laguntxuek eiken debienai beira. Zenbat hitz berri, zenbat kantu eta jolas. Haun beste huelta eta rehuelta, daunekoz, txirtxirrek eskolako txoko guzik ezautzen ju. Batzuten, laguntxo txikinak girotan nola den, beira joten da. Arkitektoan giruen, artistanien. Bestetan, koiskorrenak txokotan ole biltzen dien. Maria Markotegi gelan euskera ikesten, Pitagorasen matematikak, Marie Curie gelan zientziak. Txirtxirra bati laguntxoek pixkenaka bekaguz moldatzen ikesten debiela. Harrituta ikusten dau, nola koiskorrenak gelan sartzen dien. Tameixu beka azalpen labur beteman ondoren, taldeka lanien hasten dien. Lagunaki batia, irubek maitatzen ikes dau. Irubek, jakintzaz beteta dela guartu da. Ta munduko mila txoko berri zaututu lehitzen. Urtero, idaztiek eskola etortzen di bisitan. Asko gustatzen dakilu, liburu eder oik sortutu duen idazliek, lagunak elkartzen dienean, hitzeiken debiena aitzia. Txirtxirrek, belarriek filtzentu ikasliek asanbladan jarri, taian artean hitzeiken hasten dienean. Lagunek esaten debie, hemen eskolan, neska mutilizen, azal koloriatu beste urai, hemen jeiotako izen oez, gaitasun betzuko beste etzuk urai, denok aukera eta eskubide berdinek dazkaula. Ikasliek esaten debie, mundu behaldatzeko, eskolan ikesi bezala taldienen inberdala. Eta hola, gero eta horbilo jongo gala berdintasun hortatik. Gu galartxori aleiek, hainbat lagun beren hau ikus ju herri eskolatik pasatzen. Udazkenero lagun berriek aiatzen die. Gogotan do, aurtengoek ezautzeko. Ta zuk de, ezautu nahi bat juzu hemengo kontu gehiago, txirtxirre goizero betxoko kutuniaino, eiken den bidi segitzia besteik ez dakazu. Etorzeike San Donato herri eskola zautzea.